Ondo, bueno. Si no quieres comparar, comparación era de izaten da. Ez dakit, bidea iramutzen irautza polita izan. Bai, ez hemen ondo egon kortute eta... Bai, kontu da betiko, egon kortasune badeko beste alde batzuk. Eta falta da nahi igual, ez? Herri badez ondizia, bueno, esa badeko zuen nintzuk. Bai, behar da igual, ez? Masa antolatuago bat, edo liberazioek ekarten da bie, jenti desaktibetan da, edo jenti bestelako... Baina, bueno, ondo, esango da gazte talde batekin eta animo dute. Bai, eskola. Nik ingote sarrera, ondik uste bazu dekote sarrera bat, sare euskal pizkat, bai. Itxure, igualite esan zuentzako, ez? Badeko zuemena, bale. Hasiko gara ja, ze... Arratsaldean. Ordu eta erdi eskas pasatu dugu hemendik kanpo, baina heldu da arratsaldea eta heldu dira arratsaldeko lehenengo bi gonbidatuak. Tarte honetan ordu bi eskas, akaso ordu bi izango diren honetan, 3 elkarlan esperientzia ezagutuko ditugu. Jarrita ditute dagoeneko lehenengo esperientzia aurkeztuko duten lagun biak, Silbi Xenal eta David Izaga. Sare Euskari buruz hitz egingo digute. 2014ko irailaren 19an Hego Lapurdiko hiriguneak, Bortzirietako mankomunitateak eta Bidaso Txingudi mugaz gaindiko partzuergoak Sare Euska, euskararen sarea sortu zuten. Sare Euska egitasmoaren helburu nagusia, Bidasoaz bi aldeetako eskualdeetan euskararen erabilia bultzatzea eta dinamizatzea da. 2017 urtera bitarteko plangintza garatu dute eta horren barruan hainbat ekimen eta proiektu jarri dituzte martxan. Egindako plangintza horren azken txanpan, diraia da, azken urtean, eta elkarlanerako eta esperientziaren berri emango digute. Horretarako, kide bi, alde batetik, Silbi Xenal, Hego Lapurdiko hiriguneko euskara saileko zuzendaria, hirigunea Lapurdiko Egeo Mendebaldeko 12 udalerrik osatzen dute. UEUko iparraldeko arduraduna da bera? Izana, da bera. Eta beraz, badaki zerbait elkarlanaz, eta gaurkoan Sare Euska sarean, eta hirigunean ere sarean lan egiten duten artean, teineko digute bien artean, bestea David Izaga da, Irungo udaleko euskara zerbitzuko zuzendaria da bera, eta horrez gain bere herriko iruten euskara elkartearen sortzaileetako bat. Aipatu ditzaket, Hego Mendebaldeko 12 udalerri, ez dakitzuek aipatuko dituzuen, akaso zu hitzi gutziko dizuete parte hori, beraz, bereiena da hitza, aurrera. Orduan, atzalean, justuak xetasun bat emateko, ez dela gehiago Ego Lapurdiko hiriguneko euskara zerbitzukoa, jakinez ez dela gehiago Ego Lapurdiko hirigunerik. Hori goizontan segitu duzu, Ara. Beraz, naz, Ego Lapurdiko lurralde eremuko euskara zerbitzukoa. Orduan, pixkat esplikatzeko, beraz,
aurkeztuko dugu Sare Euska sare hori, eta piskat esplikatzeko asmoaren hastapena, nondik etorri zen sare hori. Orduan, jakina da piskat panorama aurkezteko gure hirigunea zena, zen hortan, baziren, piskat, ustut ere goizan ere esplikatu dutera, benen da mankomunitate bat bezala zuenean, eta mankomunitate hortan badiera 12 herri. Eta hainbat eskumen. Beraz, hainbat eskumen, hor saneamendua, garraioak, garapen ekonomikoa, beraz, eskumen guzti horiak hor bilduak ziren elkargo hortan, eta bazen ere hor mugazgandiko gaietaz arduratzen zen hor zerbitzu bat, eta zerbitzu horrek egiten zen lotura beste zerbitzu guztiekin. Orduan, hainbat mugazgandiko zerbitzu hori sortu zenean, hasi ziren hainbat proiektu, eta gehienetan gainera dimensio handiko proiektuak, mugazgandikoak, egan nahi dut garapen ekonomiamenduan, izaten hartzen saneamenduan araztegi bat egiteko Nafarroa gobernua eta gure artean, edo garapen ekonomikoan ere bidasoa bizirik agentziarekin egiten ziren hainbat proiektu, beraz hori Irun Hondarribia eta gure 12 herrian artean, piskat ekonomia garatzeko gurean, eta Euskara zerbitzutik aldiz etzen sekulan deus egin. Hor bada ere azalpen bat, egia da Euskara beti delikatua izan dela, beraz, egia da, beste zerbitzuei esker, azkenan ate bat ere irekizela Euskara zerbitzuarentzat hor gauza batzuk antolatzeko. Orduan, egia da ere, pixkat bitxia zera hor Euskara zerbitzutik ez izatea proiekturik, jakiz, beraz oinarria dela Euskara, eganen dut hor lugaldean arteko oinarria hori dela. Eta beraz, hasi ginen hor pixkat ikusten zein ziren hor gure hirigunetan unkitzen zuten hor beste herri guziak, eta beraz genuen Irun, Hondarribia, gero Nafarroan bazen ere hor Etxalar eta Bera, eta genuen ere Nafarroan beste leku batean hor Urdazubi eta Zugarramurdi. Eta gauza da pixkat begiratu genuela nork zuen Euskararen ardura eremu horietan. Egia da hor Urdazubi eta Zugarramurdi genuela bazterrean jakinez horietan ez dela Euskara zerbitzurik, hor da gehiago Baztango udararen menpenena, eta beraz hasi ginen harremanetan Bortzirietako Euskara mankomunitatearekin eta hor Irun eta Hondarribiko Euskara teknikariekin. Eta beraz, ikusten duzu pixkat zein den eremua, orduan gure 12 herriak, gero Irun eta Hondarribia, Gipuzkoan, eta gero Nafarroan beraz Bortziri horiek. Eta horiek dira Sare Euska sarea osatzen duten 3 partaideak, orduan, Ego Lapurdiko hirigunea, 12 herri horiek jakin ezazuen beraz, Ainoa, Aetxe, Arbona, Azkaine, Biriatu, Donibainero Itzune, Getaria, Hendaia, Sara, Senpere, Urruña eta Ziburu, guti gora bera 76.000 biztanle. Bortzirietako Euskara mankomunitateak beraz 5 herri biltzen ditu, Arantza, Bera, Etxalar, Igantzi eta Resaka, 8.000 biztanle. Eta 3. partaidea, bidasoa Txingudi mugazzuargoa da, eta hortan badira 3 herri, Hendaia, Hondarribia eta Irun. Eta 13.000 biztanle. Egan behar da, aipatzen dela partzuergoa, egia da, badira 2 gauza desberdin, alde batetik administratiboki, egia da, 3 partaide horiek, diela edo bintzat Sare Euska osatzen dute, eta teknikoki aldiz, hor bai ari gira Bortzirietako mankomunitateko Euskara teknikariekin,
Ego Lapurdiko hiriguneko euskara teknikariekin, eta aldiz partzuergoak ez du berez euskara teknikaririk, eta beraz Irungo eta Hondarribiko herrietako euskara teknikariekin partzuergoak du eskumen hori, egan nahi dut euskara mugaz gandiko aferetan, beraz horregatik partzuergoa agertzen da beti. Bueno, arratsaldeon eta mila esker gonbidatzeagatik, nire etxea sentitzen duen honetara. Eta eskerrik asko egiten duzuten lanagatik, dijoala aurretik bai. En fin, desente ezagutzen dut egiten duzuena, eta, en fin, niretzako heroiak zeate. Osea, bueno, egin genuen lehenengo gauza izan zen, bueno, bortzi, labait edo gure realitateak azaldu. Ez dizkizu, nolakoa dira berak, ikusten duzue bortziria datuetan, euskaldunak 79,9 badira, euskaldunak 12,4, eta, bueno, azkenean da toki bat, erabilera 160 inguruan, en fin, azkenean zer da, ipar zonalde euskalduneko toki bat eta arnasgunea, ez? Espazio bat, non hiztunen konzentrazio demografiko handia dagoen eta hizkuntzen transmisio naturala indarrean dagoen, ez? Hori ikusten duzu, Bada beste, bueno, erabakitze forma bortzirietan da, batzorde erabakitze badago, aholkularitza batzorde bat eta herrietako batzordeak. Orduan hau da pixkat erabakikatea. Ego Lapurdin aldiz, bueno, Silbik aipatu ditun herriak Ego Lapurdi osatzen dute, hau dira beraien biztanleak, lehen aipatu dugu, 74.000 bat lagun edo osatzen dutela, ez dugu sobera honetan sakonduko, eta hau da pixka bat Ego Lapurdi orain arte, Ego Lapurdi hiriguneko organigrama izan denaren funtzionamendua. Ikusten duzue, euskarak baduela, komunikazio eta Europa eta mugazgindikoz gaina, badu bere entitate propioa, ez da horrek ere importantea da. Ego Lapurdiko hiriguneko eskema erabakitzailea, berez euskara batzordea, elkargoko bulegoa eta elkargoko kontseilua da. Gidaritza batzordea, proiektu jakin batzuetarako, egunde publikoarekin batera, baina ez beti, bakarrikan, proiektu jakinetarako. Beraz, eskema batzordearen bitartez, elkargoko bulegoa eta elkargoko kontseiluaren bitartez. Hondarribia eta Irun, lehen aipatu du Silbik, gutxi gora bera, ikusten duzue, hori dira gure Hondarribian euskaldunak 160 dira, Irunen 136, oso sui generisa, euskaldunen arabera eta erabileran arabera eta bar. Lehen ezagutza honetan beraz, bakoitzaren lege markoa ezagutu zen, zer egiten zen bere eremuan eta bakoitzaren plangintza. Hori dana mahai gainean jarri zen eta puntu amankomunak bilatzeko. Eta hor aritu ginen, ea zer egin genezaken elkarrekin, jotasun. Labur biltzeko, egin genuena zen, Davidak erraten zuen bezala, saio batzuk izan zen, saio bat bakarrik hor teknikarien artean pixkat ikusteko, lehenik elkar ezagutzeko, eta gero bigarren saioa izan zen, bigarren eta hirugarren saioak izan zen teknikarien, eta horiek dinamizatu zituzten hor saio horiek, eta hor izan zen beste lan bat, eta hor zen gehiago ikusteko hor zen helburu nahi genuen, eta ze ekintza mota nahi genituen antolatu gura artean. Eta azken saio bat egin zen, hor teknikariak eta autetxiekin, zinegotziekin, eta hor izan zen guk pixkat erakusteko gure arduradun politikoei zen ziren gure proposamenak, horiek, haien iritzia emateko, eta horiek emateko aukera bat horien proposamenak egiteko. Eta beraz, iritsi ginen, ekintza plan batera,
Eta hori izan zen, beraz, hori, saio horian emaitza, jakinez, ekintza plan honen helburuak zirela Euskararen erabilera eta sentsibilizazioa, Euskara zerbitzuen arteko elkarlana, hautetsian arteko harremana eta elkarlana, eta Euskararen ikusgarritasuna. Orduan, hainbat arlo landu genituen, beraz, lau administrazioa, arlo sozioekonomikoa, herrigintza eta transmisioa. Orduan, hasteko administrazioan, ekintza hor egia da administrazioaren aldetik, hori bai zera zailena guretzat, ze hor helburua zen eran bat gauza egitea eta nahiko azkar egitea, eta egia da administrazio mailan, jakinez baziera 3 errealitate desberdin, 3 lege desberdin, edo lege ezagure kasuan gainera. Hor ikusten genuen gauza bakarra administrazio mailan, hori zen hor harremanak izan, bentsat erakundeen arteko harremanak izatea gutienez euskaraz. Hor ez genuen besterik ikusten. Erraten dugularik hor gutienez euskaraz, hori izan adibaz bortziliet hanbat gauza egiten aldiera bakarrik euskaraz. Eta sare horren helburua etzen ere hor piskat iaustea erakunde baten maila, ze horiek bai dira beste maila batean hor euskara maila. Eta aldiz, gure kasuan eta partzuergoaren kasuan ere, bakarrik euskaraz egitea hori etzen posible, beraz, euskaraz gutienez ematea hori zen. Zan emateko aukera borzirietakoa gauzak harremanak egiteko euskaraz, eta gure kasuan beti euskara eta frantsesa. Edo espainola ere bai, partzuergoaren kasuan. Gero, beraz, merkataritza mailan, hor, hainbat ekintza pentsatu genituen, gehiago hori, herritarrei begirako sentsibilizazio kanpainak egin erabilera sustatzeko, merkataritza agidak edo hiztegiak, edo merkatariai begirako sentsibilizazio kanpainak bultzatu, jakinez hori, jende asko da bilen guneak hor lehentasunez aukeratu, hori, beti azkenan hori zen hastapeneko gauza, piskatzen aztertzea nuntzen mugimendua, 3 eremu horietako jendeen mugimendua, eta hortik abiatzea ekintza batzuk. Turismoa ere aipatua izan zen, jakinez hor ere badera mugimendu bat, hainbat gauza pentsatu ziren, euskararen ibilbide turistikoak zabaldu, hor piskat erakusteko turistei ere, baina hor gehiago euskaldunei, turista euskaldunei begira piskat hor erakusteko euskara desberdinak eremu desberdinetan. Eragileei begirako sentsibilizazio kanpainak, hor ere identifikatzea nuntziren turismo eragire eskualdunak eta informatzeko ere publikoa eta turistak. Agera gida eta hiztegitxoak ere, hori ikusten genuen turismo mailan. Eta beraz, baziren bi gauza, edo turista eskualdunei begirakoak, edo kanpoko turista begirakoak. Alde batetik hor pentsatzen aldugu, zakit hor bizkaitar bat kasortan etortzen dela hor gurera eta interesatuko zaio jakitea nun badiren hor eskualdunak hor gure eremuetan. Eta gero ikusten genuen ere, importantea zela, eskualduna ez den bati ere erakustea nun zen eta hor zentzerarik hor gure eremura. Hor eta gaztean arteko topaketak, hor pentsatu genuen, hor genuera aukera trukeak hor sustatzeko. Hor adibidez bertsolariza mailan edo hola, genekian ere bertso eskolak baziela eremu guzietan, beraz hor bazen aukera bat zerbait egiteko hortan. Eta gazteentzat ere hor beste ekintza edo jarduera motak antolatzea, ejan nahi du, adibidez, badakigu ere hor borziletatik etortzen diela surfa egitera edo ego lapur dira, genetan. Eta hor ere bazen aukera bat zerbait, euskararen aldeko zerbait egiteko
nafartar euskaldun horientzat, eta identifikatzeko ere Ego Lapurdin ari ziren euskaldunak. Eta azkena, beraz, helduen euskalduntza eta alfabetatzea. Beraz, hor izan zen, beste, bintzat, ikintza mota bat izaten hartzela mintzodromo bat. Zuek baduzue ohitura, borzilietan etzen egiten, eta Ego Lapurdin ere ez. Beraz, mintzodromoa zen posibilitate bat. Eta beraz, hori, beti helburu horrekin, sustatza harremana euskara ikasten ari girenen artean. Eta gero, beste gauza batzen ere gehitu genuena ekintza planean, eta hori zen komunikazioa. Zen nahi genuen, ara ere, euskararen ikusgarritasun aritik. Nahi genuen logo bat ere sortu, ongi identifikatzeko gure sarea. Jendak jakin dezan zer zen sare euska eta orduan. Hor ikusten duzuen bezala sare euska beraz, 2014an protokolo bat izenpetu zen publikoki, eta beraz hori 2014ko irailaren 19an, eta beraz aintzinetik ekintza plan hori aurkeztua izan zen, Davidak aipatu dituen gune guzti horietan, eta bozkatuak izan ziren. Ekintza plan hori bozkatua izan zen leku guzti horietan, eta publikoki izan zen izenpedura 3 partaideen artean. Eta protokolo hortan agertzen zen bat engaiamendu, kompromiso, eta orduan horiek ziren mugaz gaineko elkarlan iraunkorra sortu, sare euska deituriko sarea sortu, gero sare euska sarearen baitan ekintza komunak bideratu, euskararen ikusgarritasuna lantzeko, hizkuntzaren irudi erakargarria eta bizia, sare euska sarea biziaraztea mugaz bi aldetako praktika egokiak trukatuz, 3 instituzioen arteko komunikazioa gutienez euskaraz izateko lan egin, eta urtea bukatu baino lehen mintzodromo bat antolatzea eskualdean, euskaraz dakitenak eta euskara ikasten ari direnak elkar harremanetan jartzeko. Orduan, hori zen erraten izuena, 2014ko irailean 19an hori zenpetu zen protokoloaren argazkia. Eta beraz, lehen urtetan, ze hor ekintza plana bozkatua izan zen 2014-2017, garai horrentzat izenpetua izan zen hasteko. Eta erabaki genuen hor lehen urtetan landuko genituela administrazioa, euskalduntza alfabetatzea eta merkataritza. Beraz, erran bezala hor administrazioari dagokionez erabaki genuen hori hor etzen ekintza ikusgarri bat, baina erakundean arteko harremanak gutienez euskaraz izatea, eta bigarrena zen, beraz, mintzodromoa, bintzat 2014ko garren urtea bukatu antolatuko genuela mintzodromo bat, eta beraz, lehena izan zen 2014ko abenduaren 3an, euskaren egunean, eta gerozik urte guziz egiten dugu euskararen egunaren kari egiten dugu mintzodromo bat, 2014an 3an izan zen, 2015an Hondarribin eta 2016an Donibane Loitzunen. Bakoitzan bildu izan ditugu 150 pertsona inguru. Ekintza egia da alde batetik emaiten duela aukera bat ikasten dutena euskara praktikatzeko klasetik kanpo, hori da betikoa, beti sekatzen duguna, sekatzen ditugu aukerak, bilatzen ditugu aukerak euskara praktikatzeko klasetik kanpo, eta gainera egia da nola badiren eremu desberdinetako ikasleak, hemen gertatzen aldena edo gurean egan nahi dut edo legatzea frantzesera edo espainolera,
hor, bakizuen dola egiten den mintzodromo bat, eta egia da, azkenean hori, hor, 4 pertsona dierarik, hor, saiatzen gira beti nahasten eremu desbaietako jendeak, eta hor ez dute beste aukerarik, eta hitz egin bagote euskaraz, beraz, hanbat abantaila ditu hor ekintza honek, eta gainera hori, hor sortzen dira ere ahemanak jenden artean. Eta beraz, orain ikusiko duzu pixkat hor, hiru urte segidan egin dugu mintzodromo bat, ikusiko duzu bideo bat hor pixkat hori laburbiltzen duena.
Euskal Herrian euskaraz, dugu hitz eta jolas, lan eta bizi euskaraz eta urtara goaz. Ada garaia noiz aidezagun, eta hori galero iradaz. Zabalbideak eta aireak gure hizkuntzak ardezanak. Ada garaia noiz aidezagun, eta hori galero iradaz. Zian euskarak egiterik ez bada, bota dezagun demokrazia zerri askara. Gure harima hiltzen usteko, zain odol galduak ez gara. Hizkuntzak gabe saidazuen nola irtengo naizen plazara. Gure harima hiltzen usteko, zain odol galduak ez gara. Zurruka. Harresiak. Elurra. Harresiak ez dira elurra bezala. Zurruka eginez pitzatzen. Irautza, baserri. Paris herrian baserri bat jartzea kantu bat merezi duen iraultza bat da. Mundu, mintzo gomoa. Aukera, euskaraz, harreman. Mintzodromoa, aukera, mundu eta harreman guztiak euskaraz. Gurean ez dago game overrik. Euskararekin denok gara irabazle. Tunai? Bukatzeko, aipatu asko kostata, 2017an, 16an hasi behar genuen, 17 atzeratu, eremu komunetako merkataritza eta ostalaritzan euskararen erabilera sustatzeko, areagotzeko, arian jarriko dugula plana, martxan dago ja. Eta, danak dituela alde baikorrak eta alde eskorrak, ez? Gure ustez, alde segurenik baikorrena, Mikel Irizar uste gaur goizean egon dudala hemendik,
Euskararen lurraldean lan egiten ari gehalaren sensazioa. Hori oso gratifikantea da. Ez dakit entzun diozuen inoiz, Euskararen lurraldearen kontzeptua, gero gainbera zetozen zenbait erakunderen bizi berritze ere ekarri du, besteak beste nik ordezkatzen dudan Bidasoa Txingudi Patzuergoa, ezta. Hizkuntzen kudeaketa eleanitza eta hizkuntza ekologiaren gaineko, gure hausnarketak, ez gaude hizkuntz bakarrarekin lanean, hirurekin, baina euskara sustatuz, eta horrek ere bereak baditu. Erakunde bakoitzak alduena ematen du, Partzuergoak edo Irungo udalak edo Hondarribiko udalak ematen alduena, Hego Lapurdiko hiriguneak alduena eta Bortzirietako mankomunitateak alduena. Elkar ezagutzea topikoa teko balio izan digu, bai politikoki eta bai teknikoki, ezin utzi esan gabe badakizue, guretzat ez, batzutan iparraldea parke tematikoa dela eta horrekin ere ustea. Naturaltasunez ikustea euskara indartzea egitasmoa gauzatu egitezkela, bereziki beste eremu batzuetan. Eta aldezkorrak, ahalegin handia egin bada ere, orduak eta orduak sartu ditugu, oraindik emaitzak oso xumea direla, eta jusko aurrekontu bat edukitzeko zailtasun handia ditugula. Lanaz duraz berdinak, nolabait lotzen gaituztela, burokraziak ere lotzen gaitula desente, eta hauteskunde tempusak, ez baldin bada batean, bestean da hauteskundea beste, rolloa da, eta hauek egundoko eragina dutela. Eta besteik ez, eskerrik asko. Eskerrik asko, Silbi eta David. Zuen txanda orain, ez dakite galderarik. Denarri, atzen. Zalantza bat ez dakidalako ondo ulertudan. Amaitu egingo dela Zareuska, elkargo bakarra, ez dakit ondo ulertudan, amaitu behar den, eta ez dakit udalerrien bitartez jarraitzaren aukera edo, igual gaizki ulertu dut, Ez da gaizki ulertu duzun, gauza da gaur egun ez dakigula. Egintzena zen, ekintza plana bozkatu zen 2014-2017ko hor garai horrentzat, helburua zen hori, bintzat hor garai bat emaitea finkatzeko helburu bat gero bilan bat egiteko ere bai. Baina gure asmoa da segitzea eta hor elkargo berriarekin hor baitugu zalantza hainitz. Baina gero egia da ere, beraz, pentsatzen dugu, elkargo berriak hartuko duela, bere eskumenetan hartuko duela mugaz gandikoa. Beraz, gainera, normalean ere, segituko genukera funtzionatzen lurralde ere muka egan nahi du. Orain ditzen ditugun ere, lurralde ere muak dira lehengo elkargoak. Beraz, pentsatzen alda, naiz eta leku batzuentzat adibidez, mugaz gaineko sare bat interesgarria ez izaitea guretzat interesgarria dela, eta badugu esperantza segituko dugula. Egia da gaur egun, lehendakaria, pentsatzen dut, neritzak ongi esplikatu duela, lehendakaria hori zendatua izan dela, datorren astean finkatzen dituzte lehendakaria ordeak, baina datorren astean ez dute eganen nork duen zehar dura. Beraz, momentu batean jakinen dugurarik, gaur egun ez dugu funtzionamendurik, beraz ez dakigu norekin ere aipatu behar dugun. Baina pentsatzen dugu, ala ere, badugu esperantza hori segituko dugula, ze hor errian bitartez, nire ustez, egia da hor teknikoki, ari gira Irun eta Hondarribirekin, hor gure kasuan, 12 erriak, gainera ez da euskara teknikaririk bada bat hor Hendaian, baina beste errietan ez da euskara zerbitzurik. Beraz, errian bitartez nekez, baina ara ere badugu esperantza segituko dugula. Besterik ez bada, aurrera jarraituko dugu. Eskerrik asko.
Bideo bakarrean. Azuri pide? Ja, ordenaro kiotan, rebes, iban barkatu. Niko kilotan. Zer igual ez da. Ondo. Zabale gutziko. Ordenaro kiotan. Urrengo hizlaria, Iban Arantzabal. Ez inguru honetan, Iban Topaguneko zuzendaritzan badabilelako, gutako askorentzat ezaguna hurbiletik. Eta Goiena komunikazio taldeko kide da, Goiena komunikazio taldeko zuzendari, eta gaukoan okerrezpanago bertako saketa, esperientzi eta abarrez. Berba egite bat zara Iban, enaiz askorik luzatuko, galderak prestatzen joan, nik mugatuko diot denbora Ibani eta ekin. Ze fama. Bai. Lehenengo eskerrik asko antolatzaile eta horrela baten duzuen noi, gehi, 30 lagun gare hemen eta karo, atzaldia da eta ez da erreza eta eskerrik asko zuei bai. Ingot berba Goiena esperientzia zati baten, ez dakizen bat ezagutzen datu batzuk eta emango ditut. Eta gero sartuko naiz, hainbat gauza aipatu dianak goizaldian, hainbatek aipatu dituztenak, baina praktikara Goienan zelan eroan zen ikusteko. Baina hasi baino lehen nahi nuke jakin, nire diskursua, zuetako zenbat zaozien zuzendaritzakide nunbaiten. Altzauko zure askoa mesedez? Zuzendaritzakide nunbaiten, ez da intzaia. Zuzendaritzakide nunbaiten. 150 gora. Bale, eskerrik asko. Osa, erdi modula bidea, erdi gutxik gara bera. Bale, horrela. Bueno, gure Goienan, presidentaren eskumenean dauden organoak edo, dia batzar nagusia, errektore kontseilua, soziala, pentsatzen du kooperatiba baten gutxi gora berakoak ezagutzen dituzuela, beraz ez nahi luzatuko horretan. Denetan dago presidentea, denetan parte hartzen du, ahots nagusia da, ken zuzendaritzan. Hor, kasu horretan, 5 zuzendari gara, eta 5 zuzendari 3 emakumezko eta 2 gizonezkoen artean, eramaten dugu zuzendaritza profesionala. Goiena komunikazio taldea kooperatiba elkartea da, eta Euskaltzalen topagune dauke 154, beraz, gehiengoa, enpresaren gehiengoa, Euskara elkarteena da. Euskara Altzalen topaguneena, esan beharko geneko orain, ez da? 119 daukate langileek eta udalek 127. Hemen aipatu dira kogestioa eta elkarlana eta bat gauza gehiago. Gure enpresan horrela dago banatuta agintea. Hori da, batzar nagusia nola banatuta dagoen, eta boskaz ere horrela banatuta dago litzateke, eta rektore kontseiluan berriz, bazkide erabiltzaileek daukaten 4, euskara Euskaltzalen topagunek izango lukete 4 ordezkari, eta gainera presidentea ere Euskaltzalen topagunetakoa da. Bazkide laguntzaileak 2, hauek dira 2 udaletxe, gainontzeko udaletxeen ordezkari direnak, eta kasu honetan kasu honetan dare Aramaioko alkatea eta Bergarakoa. Eta lan bazkideok ditugu 3 ordezkari. Baina boto hori gabe. Beraz, esan genezake gurea egitura publiko-pribatua dela, beraz, enpresa pribatu bat. Hau askotan esaten dut zehar eta batzuri enpresa esaten dudalako granoak ateratzen zizkie, beste batzuri pribatu esaten dudalako beste horremeste grano, eta egia esan, niri granori bat ere ateratzen, enpresa pribatu bakarela esan da, irabazi asmorik gabeko kooperatiba, bizio konpartitu duna, nora goazen deno konpartitzen dugu,
estrategia adostu egiten dugu 3-4 urtero, eta kudeaketa plan bat onartuta urtero batzarrean, batzar nagusian. Ekintza aldiz, egunerokoa, kudeaketakoa, egitea den hori, profesionala da. Zuzendaritzak eramaten du, arduradunekin eta lankide guztiekin batera. Presidentean eskumena lehen ikusi ditugu zeintzu dauden, baina zuzendaritza profesionala da kasu honetan. Goiena ez da sortu estatutik, ez kapitaletik, ez alderdi politikoetatik, ez da 1000 bidarren Mondragon taldetik ere ez, gu kooperatiba gara, baina ez Mondragon taldekoa, gure herri ekimena da. Claro, lehen enpresa eta pribatua esan dudanean granoa sortzen diren moduan, herri ekimena esaten dudanean ere beste batzuk sortzen zaizki beste grano batzuk, etxe herri ekimena lotzen da batzarrak, batzar pilo bat eta asamblada pilo batekin. Bueno, orain ez nola esan behar den, lehen Euskararen ajeak argitaratu zenean asamblada debekatu zigun Ibon Sarasolak, eta orain ez dakit batzarra esan behar dudan, ero asamblada, ero. Zeia bakizu hau ere aldatzen ari dela. Ez ezkidu sortzen granoak ez batagatik eta ez besteagatik, herri ekimena ere bagara. Beraz, gurea, formula instituzionala barnebiltzen duen enpresa bada. Udaletxeak gutakigun beste badakite. Bai diru kopuruez, bai egiten dugunaz, bai langileekin ditugun harremanez, proiektuez, inbertsioez, dena dakite. Eta hau da kogestioan sinisten dugulako. Gure gantzotzio eta kulero guztien berri dakite udaletxek, esaterako. Gainera, mugitzen ditugun diru kopuruegatik, auditoritzak eta egiten dira urtero, eta auditoritza horre doaz jaularitzara, aldun dira, udaletxe guztietara eta barretera. Jabekidea gara eta kooperatiba gara. Kooperatiba elkarte moduan daukagu egituratuta enpresa, 2000 urtetik, eta kooperatiba gutxienez, gainontzeko enpresa beste da efizientea. Kooperatibak ematen du enpresaren eraginkortasuna balio etikoekin batzeko modua, horregatik ere gustatzen zaigu kooperatiba dela esatea, eta edabideen sektorean lehiakor eta utzigarri izan gaitezke horrela. Berdin, merkatuaren edozein arlotan, pentsatzen dut, esaten dudana, hemen edabideetako asko ez dituz ikusten, baina uste dut pasa daitekela euskara elkarteetara, kooperatiba gintza, edo pasa daitekela beste hainbat lekutara. Emango dituan arrazoia kooperatiba izateko, nik irakurtzen ditut edabideen ikuspuntotik, baina pentsatzen dut, bakoitzan norberanetik ere klik eginda erabilditzakela. Kooperatibak, arduraren kulturaren autosustapena bultzatzen dugu, langileak dira, langileok gara geure buruaren jabe, eta hauen ordezkariaren erabakien erantzule onerako zein txarrerako. Hau da, erantzuleak ez dira batzar orokorrean daudenak bakarrik. Ez bada langileok ere, geure erantzule zatipuzka hori du, eta pixuz usten dugu ere batzar nagusian erantzule izan daitezkeen horren zatia. Horrek, arduraz eta zuhurtziaz jokatzea bultzatu du gure enpresan, eta esan daiteke krisi egoeretarako ere honek ematen dituela abantaila batzuk. Okerrago goazenean, denogo goaz okerrago, eta gube jabekide garenez, badakigu okerrago gabiltzanean, pixkat ez dutzen. Bertako lanpostuen mantenimentu eta sustapena bultzatzen dugu, zen lanaren jabe garenez, gure lana defendatzen dugu. Das kapital sustraituan oinarritzen da, eta bertako ekonomiaz bertakoekin egiten dugu lan. Guk ulertzen dugu gure kooperatiba komunitate osoago baten parte dela, esaterako dendari elkarteak ere gure kooperatibako parte ez dira, baina bai gure komunitatekoa, eta beraiekin hain balan egiten ditugu. Beraiekin moduan, beste hainbat arloko eragileekin ere. Bertako ekonomiaz, bertakoekin egiten dugu. Honez zer esan nahi du, badatorre Donostiako Hurbil supermerkatutik anuntzerik ez dugu aterako? Ez. Badakigu hori ateratzen eta gaina behar dugu hori ateratzeak gero, hori guztia bertako ekonomiaz, bertakoekin lantzen jarraitzeko. Demokraziaren praktika bizitzaren arlo garrantzitsuan, ze demokrazia betetzen zaigoa, baina hau eraman behar dugu ere lan arlora, eta ez dakizuen elkartetan, zuen mugitzen lekuetan hau betetzen den. Ez gaude pertsonez osatuta bakarrik, pertsona buru jabez gaude osatuta. Lehenengo ikusi duzuen argazkian formazio egun bada, Otalora Jauregian egiten dugunan urkulun, egun osokoa,
kooperatiba gintzaz egiten dugu urtero, egun osoko jardunaldi bat. Esan nahi da ez gara kooperatiba eta jazta, eta datozen guztiak moldatzen dira dagoenera, ezpada pertsona formatu egiten dira eta buru jabea dira. Ni beste boto dauka azkenengo sartu denak, bazkide. Bat, erabakietan parte hartzeko eskubide eta bete beharra horrela, eta lanaren emaitzaren banaketan ere zer esana. Kooperatiba guztiei jarri dakizkiok egun puntuak dira, seguruenik zuek bakoitzak klik egin da zuen elkarte eta barreko ere jartzeko modukoa dira. Kapitalaren aurrean lana lehenesten dugu, eta honek ere badauka balioa, gu irabazi asmorik gabeko kooperatiba gara. Aurrezpenak enpresan berrinbertitzea lehenetxe egiten da, estatutuz. Eta helburua da, enpresa bera, kranorik atera gabe, proiektuak eta lanpostuak urte luzez mantentzea. Horre ziurtatzen digu ere finkotasun bat, eta horre laguntzen du, gainera, beste helburu batzu betetzen, euskararekin lotutakoak gure kasuan. Autoraketaren praktika jendarteratzea ere bada gure egitekoetako bat, eta ulertzen du nik gaur hemen mesa moten egon da horretarako ere balio beharko lukeela, ez dakit hemen dizema kooperatiba aterako diren, segurenik gutxi, baina, bueno, gure praktika ere izan behar du gauza hauetaz berba egitea, autoraketaren logika zabaltzea. Elkarlanerako bidean biderkatzaile izateko jaio gara, eta horren adibide hon bat daukagu tokikomekin. Euskarazko tokiko edabide desente batzen gara bertan, eta horrek biderkatzaile izateko aukera ematen digu. Praxi lokaletik abiatu, modu naturalean, mekanismo interkooperatibo eta gora, potoloa da, baina tokikomekin zerbait egiten dugula. Hoiena, esaterako, gainontzeko kooperatiben artean, baita administrazioekin zein arlo pribatuko erakundeekin harreman estukoa da. Bale, baina hautan hau esan da, hedabideen agintea hiztun komunitatean dago. Eta hau ez da besterik gabe zera bat, esaldi ponposo bat. Hiztun komunitatean dagoela sinisten dugu eta egunero hori kontutan izan da egiten dugu lan. Gure bezeroak hor daude, benetako bezeroak. Enpresa hizkuntzara pasatuta. Hedabideen aginte hiztun komunitatean zergatik. Beste beste, horrexek ematen digulako bere gaitasun soziopolitikoa. Horre agintea bakarrik heltzen gara arko politiko osora adibidez. Gure irizmenak, modan dagoen kontzeptu horietako bat, dakizue, laguntzen du bere gaitasun soziopolitikoa izan da, euskara ardatz hartu eta gainontzeko lagunen gana heltzeko. Ez bakarrik sektore baten gana edo bestearen gana, baizik eta arko guzti hartu eta denen gana heltzeko. Bere gaitasun soziopolitikoa kudeatu, baina zelan. Bueno, momentu ero prest dagoen erabakigunea indartuz, guretzako hau inplikatuak erabakigunean bertan izanez, inplikatuak jabekide eginez, hor jokatzen dute beraiek, garbantzuak ari dira jokatzen inplikatuta daudenak, eta inplikatuak momentu erokoaren erantzule eginez. Momentu erokoa aipatzen dut, ze badakigu zuek esku altzatu duzuen guztiok, gutxi gora bera, media bat egingo bagenu, bataz besteko izango ditzake hilean behin edo izaten dela zuzendaritza. Bueno, da momentu erokoaren erantzule izatea hilean behin batuta. Gainera, denporak dira eta hau bizkordoa, ez da posible. Horregatik uste dut, zuzendaritza profesionalean inbertitu behar dugula gehiago. Ahaztu gabe gero esango dugu moda militantziak eta gainontzekoak, baina zuzendaritzak profesionala izan behar du, derrigor. Ezin gara moteltzen dorre. Implikatuak eta militanteak ezberdin du, eta bueno, implikatuak behar dira militante egunerokoan. Hau da, gure kooperatibako lanbazkideak behar ditugu militante egunerokoan dudarik gabe. Ez gatoz ez gara diario basko. Vale? Baina militanteak implikatu bizioan eta estrategian. Militante lekua hor ikusten dugu, ez eguneroko anabasa horretan.
ez egunerokoari erantzunez. Ez erabaki batzuk bizkor joan behar direnak geratuz. Ero aliritzira hartutako erabaki ez enpresari muga jarriz. Inplikatu zuzen indarrik eta aginterik ez eman da, beste pasatzen delako, eta behar bada zuetakoren batek zuena ez seguru, baina ondokoaren nahi ikusitako administrazio kontseilu fartzak ditugu erakundeetan, euskara elkarteetan ere bai. Ezer jokatzen ez dutenen aliritziko erabakiak jasotzen ditu motxilan enpresan egunero lanean da bienak. Ezer ez jokatuta erabakiak lasaiago eta errazago hartzen dira, komila hartzen jarrita errazago. Aginte publiko eta alderdien txontxongilo izatera ere heldu daitezke gure egiturak. Ez daukagulako zuzendaritza irmo bat eta formatua eta eraginkorra. Gainera, zuzendariak baltzen dira hilean behin eta, lankideek zenbaterainoko lan baldintza dituzten, ez da lehenengo puntu izaten normalean. Eta horren adibideak ezagutzen dituzuela seguru, bat baino gehiago dira, ni bintzat ezagutzen ditut eta seguru ezaguna zaizkizuela. Baldintza negargarriekin daude lankideak eta hori ezin dugu aurrela eraman. Eta erakundeen egitekoa, merkeago egiten duten egiturak ere bihurtu gara zenbait kasutan. Erakundeen egitekoak guk egin lan baldintza prekarioetan eta hori eusten dagoen egitura profesionalik ezak eragiten du desastre bat izatea gure antolakuntza. Kontuz, militanteak oso garrantzitsua dira. Honekin ez dut esan nahi, beste alde hori estenik egon behar. Ez da gutxiagorik ere, eskerrak dagoela. Ikusten ditut militanteak bizioan eta estrategian, norunzkoa markatzen, iparra markatzen, hasi eta amaituko kanpainetan, segurenik errazago delako horrelakoetan inplikatzea jendea. Ez haunotze darutz alerta, ardatzak zaintzen, esaterako goienan, izan ditugu aukerak publizitatea erdaraz egiteko, diru desenteko poltzekin. Gure erretorekontzio eta batzarra egon dira hor, esaten ez. Segi saltzen publizitatea, baina 13.000 euroko poltza hori ez duzu jasoko. Orduan momentutan kudeaketatik esan duzu, 13.000 euro. Baina, ikusten duzu, bizioa, estrategia ondo eta ardaztuta dagoen jentearekin egiten baduzu lan, horiek direla markatu behar dutenak. Eta horregatik da, kasu honetan adibidez garrantzitsua Euskal Elkarteak 154 izatean. Jarraitu behar dute herritarren pultsua neurtzen, erakartzen, motibatzen, ekitaldietan ordezkari, laguntzen, kritikatzen, 1000 egiteko daude militanteen dako, baina ez da kudeaketa. Nik ulertzen dut kudeaketan ez luketela sartu behar. Edo kudeaketan sartuko badira, sartu behar direla motxila guztiarekin. Ezagutzen dugu jendea asko eta ondo inplikatua egon dena. Lehen bazkaltzen ongaranean atera da Jose Mari musikaren izena. Jose Mari musika moduan inplikatuko balitz jende guztia, diskursonek ez luke zertarako balio. Kontua da, gauden egoeretan eta gauden urteetan, jendea ez dela inplikatzen Jose Mari musika moduan. Eta ez da inplikatuko. 2017an galde eta gauza galdatu egin dira. Eta jentean inplikatzeko modua eta denbora beste badira. Orduan, galderetadako lekua. Kudeaketaren erantzulea orduan profesionalak izatea, langileak norbere lanaren jabe izan da, eta estrategiaren erantzulea militanteak proposatzen dut. Noranzko hori parra markatzen duena, hori talde lanean egitea. Eta implikatuta den jendearekin eta militantea den jendearekin. Eta honetarako guztirako tresna bat baino ez da, kooperatiba. Ez dauka zertan izan kooperatiba, dudarik gabe. Ni sinisten dut honetan, eta gainera sinisten dudanez predikatu ere egiten dut. Baina uste dut tresna egokia dela honetarako, eta animatzen zaituztet hau, 20 minutuan esan dudana baino gehitxoago lantzera ere. Onaino. Eskerrik asko. Diapositiba minutuko. Galderarik, zalantzarik, gehitzekorik.
Nik, Iban. Bai. Aipatu dituzun kontuen artean, aipatu duzu Euskaltzalen topagunek zer presentzia duten, eta zer emoten dioten, eta guzti hori. Behar bada udalena geratu zaita apurtxo bat zerago, eta bi galdera, bat, zelan izan zen prozesua udalak olako proiektu batean implikatzeko eta barrura sartzekoa, eta ze onura ikusi zituzten, ze arazo ote ziren edo, eta gero elkar bizitza hortan zelako gauza sortzen diren, zaipatu duzu, dana publikoa dela, oso ikusgarri dagoela dana, ez? Ikusgarri ez, ageriko. Ageriko. Bale. Ikusgarri batzutan urte batzutan. Ikusgarri eta ez dut lan, ez? Baina pentsatzen dute egongo direla, ez, elkar bizitza hori beti errez dela izango, eta egongo direla bere zerak ere bai, ez? Ez, ulertzen dut elkar bizitza zailagoa litzatekeela kanpoan baleude. Ze egiten duguna barreratik ezagututa, asko zailagoa da egiten duguna ulertzea. Eta kontrara, guk egiten dugunan berri, hilero, eta nahi beste txostenekin eta nahi beste aurkezpenekin eman da, gehi auditoritza, gehi gainontzeko danak, transparentzia ariketa handi bada, eta transparentzia ariketak laguntzen du errezelo asko kentzen. Gaur hori egiten dugu 4 urte hemen, ze alkate bat aldatzen den aldiro, azaldu behar da goiena zer den zerotik. Ez que ja, goienan egiten dugun arrasate preskontutan hartuta, pues 30 urte baino gehiago dira. Imaginatu ere ez du nahi egin, alkate horiek berri datozenak adibidez, ez palute gure barruan, gure barruko tripak ezaguteko eta barrutik eragingo beraiek ere, beraien iritziekin, batzutan hobeak, batzutan txarragoak, gure moduan. Ez du nahi imaginatu ere egin, zer esango litzateken kudeaketa hori. Transparentzia ariketa handi bada beraiek erabaki gune baten egotea, ahotsarekin eta botuarekin. Esan behar dut baita sortuta dagoela goien 17 urte beraz, eta inoiz ez dugula bosketarik egin. Ez dugu inoiz egin, ez erretoreko entzaioan eta ez batzar nagusian, inoiz ere ez dugu bosketarik egin. Baina esango nuke tartean transparentzia ariketa horregatik dela. Kontrariorik balego ere, edozein alderditan, edozein udaletxetan zerretan, hobeto legoke barruan eta gugarena ezagutuz. Bestela traba bada. Hasieretan hau kosta egin zen, hasierako urtetan, 2000 urtean, udaletxe batzuk erabaki zuten adibidez bazkide ez egitea, eta ezin bazkideekin, ematen zuten beraien diru laguntza urtero, eta hola jarraitu zuten hainbat urtetan, baina alkateak aldatu ala, ikusi da onena dela bazkide egitea, konpromiso maila bat eskatzen dio horrek udaletxeari, baina ez horren beste ere, eta kontrara jasotzen duena da, egotea gaia egosten den lekuetan. Eta gaia egosten esaten dudanean, ez da udaletxeak daudela erretoreko entzioen esaten artikula hau balantzatu duzu onuntz edo beste galderutze. Ez da hori beraien funtzioa. Hori eguneroko kudeaketa da. Beraien funtzioa gehiago da, iparra, tal, eta barrekoak adostea. Eta hori barruan egon da asko sobeto egiten da. Gotzon, ez pae baningo galderaik larria, Azalpen bikaina iruditu jat, Iban. Eskerrik asko. Itzela. Ikusten dozu eredu hori transportablea dala, esaterako herrietan, hizkuntz politika eztabaidatu, adostu eta gauzatzeko foroak sortzeko orduen. Ez igual kooperatiba ereduen, ez? Baina erabakiek hartzeko organoak zelan eratu, bakoitzaren funtzio, implikazio, beto eskubiderik eza, jerarkiarik eza, hori, adibidez, Euskal Elkarteok proposatu geinkela geure herrietan? Bai, bereziki gainera mesfidatzak kentzeko. Ze uste dut, Euskal Elkarteotan ni ere ez dentzuten? Arain? Bai. Bai, bereziki mesfidatzak kentzeko. Ze Euskal Elkarteotan ni ere Euskal Elkarte bateko kide naiz, eta beti izan dugun trabetako bat da, nola saldu egoki gu egiten ari garena ez dela aparteko ezer beraren kontra. Hori izaten da klabetako bat Euskal Elkarte askotan, ez da? Ze gobernu bat egon edo beste egun modu batera mimatu egoten gara edo beste batera, begi honez edo txarrez ikusia, baina
gobernu horiek guztiak ere gure elkartaren parte balira, eta esango dut, jabe balira, uste dut horrek lausotuko lukela mesfidantza kopurua ero dana dalako, ez da. Pentsatzen dut badela formula bat. Goiena sortu zenean, hainbat hitzaldi eman ziren orduko zuzendari eta zirenak Goiena eredua txampinjoien moduan pentsatzen genuen zabalduko zela. Txostenen bat, eta holako txosten potolo bat ere egin genuen Goiena eredua Euskal Herrian zabaldu zedin eta eskatu ziguten jaurlaritzatik ere eredu hori azaltzeko eta txosten hori horreongoan nonbaiten kajoian. Uste dut, oraindik ere, 17 urte eta gero, badela eredu bat gutxienez aztertzekoa. Eta gero erabaki. Eta ez da kooperatiba, da beste egitura bat, ondo. Baina erabaki hauek, gauza hauek, erabaki aginte maila hau, erabaki jabetza, nola erabaki behar dituen gauzak, zeinek zer funtzioak ondo banatu. Pentsatzen dut hori egiteko daukagula eta Euskal Alkartak ere ikusten ditut honetan. Ni Topaguneko zuzendaritzan nago eta ja kooperatibizatu beharko genukela esan nuen dela 5 urte edo. Eta tokiko men ere banago eta pentsatzen dut 2017 18 izango dela, baina kooperatibizatuko dela. Sinisten dut honetan. Orduan erantzuna da, bai. Zondo, sortuko biko kooperatiba beste gizbada. Eskerrik asko, Iban. Eskerrik asko zuei. Joseba Llano eta Aitziber Alaba orain, gaurko jardunaldia itxiko duten bizlariak, Aiaraldeako Euskalgintza Kontseiluaren izenean datoz, azalduko digute, bada urtebete eskaz, kontseilua martxan jarri zutela. Biak dira Aiaraldeako Euskalgintza Kontseiluko kide, Aitziber langilea da, bertako liberatu eta zu talde eragileko kide. Berei utziko dititza eta hemendik ere zerbait interesgarri atera dezakegun. Hori da gure asmoa, zerbait interesgarria kontatzea. Gure asmoa litzateke kontatzea, hemen azken 2 urtetako bidai baten historioa. Duela 3 urte sortu bidai honen asmoa, baina egia da azkenengo urte izan dela igual interesgarriena edo kanpora begira batez ere nolatu denean gure bidaia eta gauza interesgarrienak guretzat bentsat horra agertu direnean. Orduan, batetik nondik gatoz edo kokapena eta atzera begiratua azalduko dugu jaiotzea eta ofiziala, hor jartzen dugu gure Euskalgintza Kontseiluarena otsailaren 12an, baina horretik egin genuen lan hori guztiare komentatuko dizuegu. Instituzioekin akordioa maiatzaren 13an egin genuela, 2016an, horregatik esaten dut azkeneko urte betean egindako bidai horren kontakizuna. Gero, kontseilua ekainaren 3an, beste 2 kontseilu guk deitzen diogu, erakundeari, osatu dugun erakunde edo foroari, Aiaraldeko Euskalgintzaren kontseilua, baina asanbladari edo batzarrari kontseilua ere deitzen diogu, ez? Eta bertan izango litzateke organorik gorenak eta bertan hartzen dira erabaki nagusiak, ez? Orduan, 3 kontseilu egin direla urte honetan eta hurrengo kontseilua hemendik utzira daukagula, bale? Kokatzeko ekimen hau, Euskaren normalizaziorako tresna baten bila genbiltzan eskualdean. Igual, lehendabizi Euskal Herriko mapan kokatzeko Aiaralde izango litzateke Araba eta Bizkaia artean dagoen lurralde, Arabak da, baina Bizkaira begira, eta horre 9 udal, Laudio, Amurrio, zehaztutzeko, Orozko, Urduña, Aiara, Arrankudiaga, Zoio, Arakaldo, Artzeniega eta Okondo. Hori guztia gaude ordezkatuta erakunde honetan, ez? Orduan,
herri horietako eragileak, euskaltzaleak hasi ginen biltzen eta hasi ginen bueltak ematen zerbait berria egiteko. Eta zuetako askok imaginatzen dut, ezitura horretan egon zaretela askotan pentsatu, guazen beste urratz bat ematera, baina guazen beste urratz berri bat ematera, diferentea, orain arte egin ez duguna, gutariko asko ere, hainbat batailatan ibilitakoak euskalgintzan, eta zerbait berriaren premia hori sentitzen genuen, ez? Ikusten genuen ere hor indarrak bildu, sinergiak, euskaren aldeko sinergia idei hori hor geneukan, orduan entitate eta norbanakoen bilgunea, gogo eta partekatzeko leku bat behar genuela, norabide batean, eskualdean ez dago momentu honetan erreferentzialtasuna hartzen duen erakunderik ez dago. Gero geografikoki bai eta sozialki sakabanatuta dago eskualdea, orduan ezin dugu esan ezer dagoenik egituratzen duenik. Ezerrez, hor lastu egin dut edo ez du komentatu, duela 5 urte hor sortutako eta denok zuetako askok ezagutzen duzuen Airaldea komunikazio lehioa, ekimen horren bueltan ere, edo horrekin batera, edo horri esker ere, jartzen da guztia martxan, ez? Hori gabe ezin dugu segurazki hau irudikatu, ez? Airaldea komunikazio taldea. Eta gero azkenengo pauso izan zen, pasaren urteko otsailaren 12an, guazen eraketa batzarra ofizialki eta musika eta zera ofizialtasun guztiarekin. Zer egin genuen, orduan, hasia bagenekien, zer landatu, zer erain nahi genuen, baina ongarri prestatu nahi genuen, ez? Orduan horretarako, amia, izkoan mehatzua, zuetako asko segurazki ezaguna egiten zaizuen tresna hori, Euskara eta Kirola, adibidez hasi ginean biltzen garai horretan ikusten genuen Euskara, aisialdiarekin lotuta, badela eremu bat, ez umeena, asko hilitakoa, asko landutakoa, baina Euskara eta aisialdia eta gainera adintarte konkretu baterako, hor izugarrizko utxunea dagoela, momentu honetan. Gure eskualdean ari ginen, 3.000, uste dut, 3.000, adin 18 urte, 6-18 urte bitarteko gazteek erabiltzen duten, araudi edo praktikatzen duten Euskara, eskola kanpoko ekintzetan, eskola kirola, klubetan eta lakoetan, 3.000 baino gehiago, uste dute aipatzen genuela, ez klubetan, izendatuta, mendi taldeak eta barrez, Euskararen presentzia oso eskasa. Oso eskasa, ez? Atintarte horretan, jakinda ezagutza nolakoa den, eta jakinda gainera, monitore horietako asko, euskalduna direla. Gero realitatea, ikusten zen. Hori ere landu genuen aurretik, ez? Oraindik kontseilua zegoen eratuta. Eta gero hausnarketa eta buelta asko. Honen atzean egon dira bilera asko, bilera talde eragilearenak, eta talde zabalean, badeitu jendea, eta ikusten genuen lehenengo bilera, 30 lagun. Hurrengo bilerara, 30 lagun horiek mantentzen zirela, eta inkluso beste baten bat. Eta hori mantendu egiten zela, orduan, guk argi dago hor talde eragilean eta sorreran ibili ginenok, hartu genuela, momentu horretan kalean zegoen zerbait hau da. Honen meritua ez da hor ibili ginen 4-5 edo lana eta baizik eta gero kalean erreflejo izan zuela. Eta badago, momentu batean, euskalgintzan azkenen urtetan, joera izan dugu momentu batean fatalismora jotzera, segurazki igual horre gabiltzanok, urte askoren ondorioz, zerrez jotzen dugu jarrera pertsonal batera, eta gero gara konturatzen, indarrak kalean, berriztatzen ari direla, eta aldatzen ari direla, eta sinergia berriak sortzeko aukera dagoela. Eta hori jaso genuen guk, ez? Gari. Orduan, Laudion, otsailaren 12an egin genuen eraketa batzarra. Ordurako serio egin nahi genuen, orduan jendeari esan genuen. Hau elkarte bat izango da, baina eragileen elkartea momentuz. Norbanakoena egia da aparkatuta daukagula, momentuz ez dakigula beren kaje nola egiten dugu, baina eragileena, orduan. Eragile bakoitzak izendatu beharko du pertsona bat, izen abizenekin, nan zenbakia. Ordezkari hori ofizialki onar beharko du beraien artezkaritza kontseiluetan edo zuzendaritza taldetan. Gauzak serio egin egin, unez. Joango da Laudioko gazta asanbladatik ez dakite noiz eta ez daki zein ez. Paper batean sinatu eragile hortako daritzak sinatu hartu behar zuen, hori guztia,
Eta hori geneukanean, eraketa batzarra estatutoak onartu genituen, zuzendaritza taldea, eta ofizialki egin behar den tramite hori guztiak, ez? Eta hori izan zen pizkat, ofizialki sortzen denean. Zenbat elkarte hor, 40, eta azkenengo hilabetetan elkartu dira beste 3. Hor daukazue zerrenda, ez? Eta hor dago denetatik, hor daude ikastetxeak, asko, gero komentatuko horren inguruko hausnarketa, kultur elkarteak, kirol elkarteak, sindikatuak, hurbiltzen zen jende guztia, gu ere hurbildu ginen eta hor lanketa bat egin zen, goazen, hauen bila goazen ikutzera, baina egia da, erantzuna, nik uste dut inork ez zuela ezetxe esan. Osea, denak begi honez ikusi zuten hor parte hartzea. Zer zen eskatzen zana? Izena ematea, bertan zerrenda horretan agertzea. Hasieran ematen du erreza dela, baina, elkarte batentzat hori erabaki behar du beraien zuzendaritza taldean, eta bertan, bere izena nolabait zerrenda batean agertuko dela, gero argazki publikoa eta ordezkaria bertan dagoela, inork ez zuen ezetxe esan, ez? Horre esaten dut, interesa piztu zuela guztia. Hau da, euskararen aldeko urrats berriak eskualdean emateko, pres zegoen jendea eta pres zeuden erabilak. Eta, hor agertzen diren, gero egia da badaudela, igual elkarte batzuk, arnazugunea deitu dezakegunak, edo momentu baten sensibilera. Nerbi errubi taldea, Amurrioko edo eskualdeko errubi taldea, edo Aiarra dantza taldea, oso euskararekiko sensibilidade berezia dute. Hoiek aitzindaria ebiltzen dira, ez? Eta hoiek erabili ditugu egia da, nolabait, bidea irekitzeko, ez? Baina badaude beste batzuk, horrek ikusten duzue, ez mendi talde batek, mendiko laguna, sensibilidade ere badauka, baina, bereien estatutoetan euskara ez dakit agertzen den, eta agertzen baldin bada, modu sekundario batean, ez? Eta alata guztiz ere, aurrera. Ikastetxena aipatzen dut, hori izan da gakoetako bat. Nik uste dut horren beste ikastetxeak, eta horren ondo sintonizatzea gurekin, kontuan hartu behar dugu hor, 9 udalerri, ikastetxe bat gutxienez, baina 4 dion, 3 edo 4 ikastetxe, Amurrion beste 3 ikastetxe, orduan horrek esan nahi du, kriston, erresolta dugula, hor guk nik horrela ikusten dute ikastetxena, hor, pentsa zenbat familia mugitzen dira inguruan, sintonizatzen baldin badoz. Zurrunbilo, momentu honetan, Euskal Gintza Kontseilua sortzen duen zurrunbilo, transmititzen baldin bada ikastetxe horietara, sortzen den, sor daiteken indarra eta hor mugitzen den indarra itzela da. Osea, zenbat familien gana bakarrik ailegatzea, hor dezakun, azkenengo adibide izan zen Euskara eguneko ospakizuna Aman Komunean egin genuela, hori itzela izan zen, eta hori esker izan zen, ez? Orduan, sortu zen zalantza, horatzen dut hasieran eztabaida horietako batean, sortu zela, berriro ari gara Euskararen etorkizuna hezkuntzaren alorrean jartzen. Eta kejatzen ziren, ikastetxe bateko zuzendaria horatzen dut eta aipatzen zuela. Berriro ari gara Euskararen etorkizuna arlo akademikoaren bitartez, Euskararen bitartez, egia da, eta gure zalantzak eta horregatik saiatu ginen elkarte gehiago, sektore zabalagoetako elkarteak txertatzen, esateko eta lortu genuen neurri handi batean. Baina beste alde batetik ere, realitate bada, erabileraren alorrean, ikastetxeek, eskolek, ikastolak eta aukerak itzelak direla. Erabileraren alorrean. Ez bakarrik arlo akademikan ezagutzen dugu, nolakoa den, eta nolako aurrera pausoak eman diren. Horri esker izan da. Ez hezkuntzaren alorrean egin den lanari esker. Baina bestean, erabileran ere, hor daukagu aukera handiaz. Aurrera orduan, helburuak markatu genituen, eragile zein norbanakoen topagunea, izatea, eraginkorrak, hori ere, hau da. Hemen gaude gauzak, berriak edo gauzak, modu eraginkor batean planteatzeko, eta ez genuen horren beste ikusten, Euskara Elkarte, lau Euskara Elkarte gaude hor, eta erortzeko, eta kriston beldura ni neu pertsonak, erortzeko dinamika zaharretan, edo bentsat egoteko, momentu baten zaintzazioarekin berriro gaude hemen, elkartzen ginean, imaginatuko dezakezun, elkartzen gineanok, más conocidoria que la txarito gure artean, hainbate rollotan, egonda, eta ardun horrek ere, claro, hasieran esaten dut, hemen, nik uste dute arrakastetako bat izan dela hori, lortzea jendea bileretan, esatu, koño, fulanito etorri da,
Eta hau ez da, gero hitz egingo du konpromiso buruz. Bueno, ze eskatzen zaie eragile hauei, egia da. Eskatzen zaiena edo eskakizun maila, konpromiso maila, baino aurpegi batzuk ikustea, bukatzen zen, ikusi duzu, etorri da, fulanito, etorri da. Ez dakit zein ikastetxe erlijiosokoa, orain arte, segurazki horrelako dinamika batean parte hartu ez duena, eta prest dagoena, jarraia, esan dute, ari gara hitz egiten, 5 bilera, eta 5 bileretan egotea, ez bilera batera, eta listo, ez 5 bileretan egotea, eta hausnarketa batean parte hartzea. Gogo eta gune bezala ikusten genuen, koordinatzeko, horre proposatzailea eta referente bateratzailea hor esaten genuen eskualdean ikusten dugu, falta dela momentu batean bertakoa, badaude referente, badago Topagune adibidez, Euskal Herri mailan, badaude edo kontseilua momentu batean, edo ez dakit, aeka korrika pasatzen denean, erreferente, baino eskualde mailan ez, eta hori ere beharrezkoa da. Jendea tokiko erreferenteak behar ditu, eta momentu honetan, bai, existitzen dira udal bakoitzean, existitzen da eka, edo existitzen da momentu baten ikastola, edo existitzen da ez dakizen Euskara Elkarte, baino eskualde osorako, interlokuzio aktiboa erakunde publikoekin. Hau herri ekimena da, guztiz herri ekimena, baino egia da, erakunde publikoekin harremana funtsezkoa ikusten genuela lehenengo momentutik. Eta gero aipatuko dugu, zelan ikusten dugun harreman hori guk proposatu dugu modu konkretu batean. Hau da, ez dute parte hartzen zuzenean, igual aipatu da beste adibidetan talde eragilean, baino bai harreman badagoela, gure kasuan teknikarien bitartez, Euskara Teknikariak, udaletako Euskara Teknikaria parte hartzen dute kontseiluan, eta bereekin harreman zuzena daukagu. Hasiera batetik argi ikusten genuen, politikok Euskara zinegotziak, edo alkateak, edo dana dalakoak, ez genuen ikusten hemen parte hartzea, eta horrez da sortu zen, nola lortu, gero diru eskatzera joan gara, eta diru laguntzak egon dira. Ez lortu dugu, hitzarmen gintzaren bitartez. Orduan, interlokuzio hori, olako erakunde bat osatzea, 53 elkarte atzetik eta joatea erakunde publikoen gana, argi dago, interlokuzio hori lortzeko, garrantzitsua zela, erakunde sendo ez. Eta nik uimen utxiko dut jarrituz, horren zebestela. Horrera, honekin, edo horrengoan. Bueno, pasatu dezakegu, ze hau, badakizue, burokrazia nolakoa den, alta erroldan eman behar dugu bai Eusko Jaurlaritzan, estatutoak egin, gero gazunean ere alta eman, gizarte segurantzan, gureak izan ditugu, batzutan gauzak online egiten dituzu, eta ez da agertu hemen zuen papera, eta izuna daukazu, eta bueno, gauza guzti hauek ni baino asko hobeto jakingo dituzue, eta guk bizi izan ditugu, baina politika izena da, bueno, parte hartzea beharrezkoa da. Gure elkartean edo gure kontseiluan. Konpromiso maila ez dira osfaltuak. Hemen bereizten ditugu kideek dituzten konpromisoak eta bazkideek dituzten konpromisoak. Kideak etorri behar dira gure kontseilutara. Urtean 3 kontseilu egiten ditugu. Aurten egin genuen lehenengoa otsailaren 12an, bigarrena ekainaren 3an eta azkena egin genuen urriaren 14an. 3 kontseilu ez da inbeste, Gero egia esan da, segun ze proiektua ditugun eskua artean, bilera bereziak egiten ditugu, edo lan talde bereziak egiten ditugula, baina ez da inbesterako lana. Orduan, kideak haiek bozka egiten dute, edo proposamenak egin, elkarlanean eta kontseiluak hartzen dituen erabakiak lotesleak dira kidentzako? Ez. Nahi badute partu hartu dezakete, aurrera egin dezakete gure proiektuarekin, gure dinamikekin eta ez badute nahi ez dute egiten. Gu posik gaude, ze denok batera egin dugu eta denok aurrera egin dugu gure ideiekin eta gure helburuekin. Bazki kontseiluak hartzen dituen erabakiak aurrera eman behar ditu, lotesleak direnentzako. Bozkak behin galdetu zidaten, kideen bozkak eta bazkideen bozkak berdinak dira? Bai, hemen dagoen alde bakarra da bazkideek dirua jartzen dutela. Daukagu diru ekarpen zehatz bat? Ez, bakoitza jarri du bere elkarteak aldu duen izana, bai. Eta egia urte bukaeran kide batek ere jarri du. Esan du, gu soberan daukagu, harritzekoa da, baina gu soberan daukagu diru hau zuentzako. Bai, orduan, hori gure gauzak dira.
orain kide dira, 40 elkartea ziginen, elkarrekin, orain 43 gara, haiek noiz utzi dezakete kontseilua nahi dutenean. Bai, abizatzearekin nahikoa da, baina momentuz ez da hori gertatuko. Eta funtzionamendua, pizkat azaldu egin dut. Urtean 3 batzar egiten ditugu, gu kontseilu esaten dioguna, bertan adosten ditugu urtean egin beharrekoak. Egia da, 2016an gure lehenengo urtea izan zenez, plangintza eta hor osatu behar genuela. Orduan, gure pausoa pizkat aldrebez egin genituela. Lehenengo kontseiluan eurizaparrada bat jaso genuen, zer nahi genuen egin eta nola, gero hori pizkat borobil ideiak taldekatu eta hartu honenak, eta bigarren kontseiluan adostu genuen. Bai, talderagileak proposatu zuen zer egin nahi genuen urte horretan, eta kontseiluak onartu egin zuen talderagileak adostutakoa. Egin genuela, AFA diputazioko diru laguntza lehenago agertu zen, orduan guk ja sartuta genuen diru laguntza eta gure proiektua, 2016ko proiektuak sartuta genituen, eta hor arriskua izan genuen, orain kontseiluak esaten badigu ezetz, galduko dugu, baina dena ondo atera egin da. Bai, talderagilean, barkatu ez talderagilean, gaizkirak horri dut. Langilean inaiz, haiek beharrezkoa ikusten zuten, eguneroko gauzak eta martxa polit batera emateko beharrezkoa zela pertsona bat egotean, orduan lan erdiko lana daukat, oso posik, gainera aukeratzen dute ordutegia eta dena, eta nire gauzak egiteko aukera daukat, orduan oso ondo. Eta talde espezifikoak, hori da, zerbait berezirik agertzen denean eta beharrezkoa da guztien laguntza izatea eta guztien ideiak eta parte hartzea. Orduan, talde bilera bereziak eta egiten ditugu. Hau pizkat, kolokan daukagu oraindik. Hau ideia zen, asanblea irekiak eta guzti hori egiten dugu informatiboa eta gardentasuna hori betetzen dugu. Baina buletina hori gure ideia zen, 2 hilean behin egitea, baina aurten ezin izan dugu gauzatu. Orduan urrengo urterako, hor pendiente daukagu. Eta talderagileak oso garrantzitsua da. Bai, horre agertzen da, zemaiztasunarekin biltzen garen, eta gero talderagileko parteideak zeintzuk diren kuriositate modua. Ikusteko, bazkidea, horre Laudeko ikastola, Murriokoa, Rugbi taldea, Murrioko ikastola zen nuen, Basalarriña Euskal Topaguneko ordezkaria, gero AEKako ordezkariak, Euskalgintzako egia da, horre talderagilean mugitzen garenak Euskalgintzako jendea garela, baino momentuz adibidez gania asmoa, hasierako asmoa zen hau berriztatzea urtero, edo 3 urtean behin, edo urtero berriztatzea edo joatea aldatzen, eta hori da buruan daukaguna. Baina egia da baita ere guk ez dugula sentitu, hasierako asmoa edo beldurra hori zen. Bagaude berdinok, badatoz eskatzera ez dakiz zer, batzar bat antolatu, eta hori ez dugu sentitu, eta jendea oso begionez proposatu zaienari heldu dio, eta gustora, egia da talderagileak, talderagilean egotea sopratzen duela lana, baita ere, erabakitzeko orduan, talderagileak erabakitzen du, naiz eta gero asanbladak edo kontseiluak onartu edo, kontseiluak norabidea markatu, nolabait. Finantzaketa publiko eta pribatua, hemen ere orekatzea beti eduki dugu, diru ekarpen publiko eta diru ekarpen pribatua. Hori lehenengo urtean bete da, eta ari naizen kontatzen hori urte beteko guztia, diru iturri propioak bazkide jarritako dirua. Eta zein jarri du dirua, ze hori da Euskalgintzan eta herri ekimen guztietan dagoena, nondik lortu dirua. Erakunde publikoa daude, hemen egon dira ekarpenak era guztietakoak. Sindikatu batek jarritako 200 euro, edo Euskaltegiak jarritako, hiru eskola batek jarritako 1000 euro, edo zuzenean joan gara eskakizun horrekin, eta gainera, lehenengo momentutik, portzentaiak hemen ez dira gertzen, baina uste 150 edo... Hori zen ideia eta pizkat, instituzioa pizkatatu izan da, baina, hor diru laguntza izan dugulako. Badakigu, Euskalgintzan, erakunde poder adquisitibo desberdinetakoa daudela. Nik uste dut momentu batzutan ere, hor planteatu, eta ez dugu lotxarik izan behar, eskatzen dugunean beste erakunde, herri ekimen sortutako beste erakunde ekarpena egitea. Eta batzutan,
nik ikastolen munduan mugitzen naiz, antolatzen denean ara euskaraz bat, dirua lortzeko, ikastolari eta hor eragile asko parte hartzen dute. Nik adibidez, momentu batean, hortik hartutako, hortik ikastolak, diru hori nolabe beste buelta bat edo, eta ekarpena egiten duela, ez dakit beste herri ekimenerako, nik uste mugimendu horiek eman behar direla. Bestela, askotan sortzen dira erreferente batzuk, erreferenteak izan dezakegu, gainera, hor daudenak, korrika, ara euskaraz, bestelako jaia, kilometroak, eta ematen du beste guztiok, eta gainera ekimen txikia baldin bada, ez dagoela hor eskatzerik, ez? Bueno, guk hori ez genukan, esperientziarik ez genukan eskualdean, eta ekimen gehienak, diru publikoaren bila joan izan gara, honetan hori esperimentatzen ari gara, eta momentuz jasotzen ari gara, bai. Gauza eskaintzen diozu. Batetik, talde eragilean parte hartzen duela, eta zuzenean hartu emanetan, baina baita ere, nork egongo da prestutasun gehiagorekin diru emateko. Beraien estatutuetan, beraien jardunean, euskararen normalkuntza helburu duten elkarte horiek. Prest daude. Eta, egia da diruarena, badela kontu bat, gura uste handiak, baina momentu funtzionatzen ari dena, ez? Instituzioekin akordioan, bai. Bai, hau hasierakoa zen pizkat nola eratu zen, nondik geto zen eta zer egin nahi genuen, eta orain ja... Bai, 5 minutu. Bueno, bazkarazke. Jaetzaren 13an elkartu ginen instituzioekin. Aurreko bilerak eta aurreko harremanak eginak zeuden. Eta egun horretarako nahi genuen instituzioekin akordioa sinatu. Hau zen, hasieran akordioa sinatu, elkarlanerako akordioa sinatu, eta gero udal bakoitzarekin hitzarmena sinatu. Batzuk, gutxik, aurreko lanak eginak ekarri zituzten, orduan egun horretan sinatu egin zuten bai akordioa, bai hitzarmena. Beste batzu, bakizun nolakoa diren, udal bakoitzak bere ritmoak ditu, orduan esan ziguten, hemen paragrafo bat gehitu behar duzu, niri beste erazkin bat ekarri bidea urtarrilaren hasieran, ez dakiz zer, orduan, noiz bukatu dugu hitzarmenak sinatzearekin, orain abenduan. Baina, lortu izan dugu, bai. Nola izan zen, haiek egin behar dutena, da, euskara teknikaria etorri behar du gure kontseiluetara, urtean 3 kontseilu ditugu, eta elkarlana eta informazioa bi aldetara bideratu behar dugu. Hori da udalen beharrak. Eta diru ekarpena egin, biztanlegoaren arabera, bai. Eta gero, kontseiluak duen bete beharrak, udalarekin, hori informazioa langileekin eta euskara teknikarekin egunerokoa ez, baina erraza egin behar dugu, eta guk, diru ekarpena dugunez, gero zuriketa egin behar dugu. Bai, eta haien logoak erabildi. Ez da oso komplikatua. Eta Aiarako kuadrilla ere hor dago, bakizuela, 9 udalerri ditugu, baina gero Aiara, Amurrio, Artziniega... Bai, hemen udalerri Urduña Bizkaia da. Orozko Bizkaia da. Beste udal batzuk ez daude kuadrillan. Arrankudiaga Bizkaia. Orduan da, kuriosoa, beste aurreko adibidean eragertu da, gara non euskarak lortu du, erakunde publikoa lortzen ez dutena. Eskualde natural batean, lehen ikusi dugu aurreko adibidean, Sare Euskaren adibidean, erakunde publikoek lortzen ez dutena, kasunetan euskara eta euskal gintzak. Lortu du, batzea eta hau eskualde naturala ditzen dugu, batzuk nerbi goiena ditzen zaie, baina Artziniega adibidez nerbitik urrun dago, orduan kontu esibili behar dugu izenarekin, baina nerbioi goiena, ez? Bueno, hori. Guk aiera aldea esaten gundurean, mapa osoa esaten dugu, eta guretzako guk ez daukagu ezberdintasun hori ikusten. Berdin digu Bizkaitarra, edo Arabarra izatea, edo mendipuntan bizitzea, edo kalean bizitzea, berdin digu. Bale, eta orduan hori, instituzioekin eta izan genuen harremanak, eta gero, benetan egin behar genuen 2016ko plangintza osatu behar genuen. Eta orduan elkartu ginen Lujandon Aiarako herri txiki bat da, Aiarako herri handiena da, baina 1000 biztanle ditu. Eta elkartu ginen hori ikainaren 3an, eta hor plangintza osatu genuen. Nola egin genuen? Normalean nola egiten dugu. Kontseiluan ordezkari guztiak elkartzen gara, azaltzen dugu zer nahi dugun, eta kasu honetan egin genituen 6 txoko banatu, han ideiak bota eta erabakiak hartu, eta azkenean mokal beti bezala.
Horregatik etortzen dira gure kontseiluetara. Bale, hor zer adostu genuen eta zer onartu genuen, 2016ko proiektuak. Alde batetik, barne eta kanpoko komunikazioak, hau zer da, web horria, Twitterra, Facebooka, esan, jendeak gu jaio berriak gara eta jendeak ezagutu behar gaitu. Nola lortuko dugu, egiten dugun guztia, kanporatu behar dugu. Bale, eta orduan, orain gaur egun erabiltzen diren sare sozialetan eta egon nahi genuen. Bale, bigarrena izan zen udako kanpaina. Beitu, ekainan gaude, ekainaren 3an eta udako kanpaina zari, hitz egiten hasi ginen, osan genuen, ez du biliko gara, baina udako kanpaina zorra izan zen. Esan genuen, udalerri gure jaietan ibiliko gara eta pegatina batzuk diseinatu genituen, euskarari du eta puxikak, umeentzako puxika banatu genituen. Orduan zer lortu genuen, udalerri guztietan azaldu ginen, jaiegunetan, txumpinazo momentuan, edo baskari potenteetan. Laudiotan txumpinazo egunean. Lortu genuen udaletzeko botatzea globoak. Horatzen duzu, globo pilo bat, pegatina jarri gurea, eta balkoeti botatzea. Ekintza simbolikoa eta 5 minutakoa, baina... Oso harrera ona izan dugu eta oso horrela izan zaigu. Deitu, haizu, zure herrira joango naiz, kontseilu, Aiaraldeko Euskalgintzaren kontseilu ditzen duzut, eta arazorik ez, momentu honenetan jarri ginen, supinazoan, ez dakiz zer, gure puxika bota, eta oso lagunkarria izan ziren Laudioko buru handi mitologikoak. Hau oso polita da, gure ekintza aurrera ingenioen, eta batean haiek esan zuten, zuekin egon nahi dugu. Orduan, haiek etorri dira gurekin, jai guztietara, buru handia jantzi, eta gurekin puzikak eta pegatina banatu dituzte. Orduan, borobildu egin dute. Gure logoa, gure hori, duzuen hori herri guztietan ikusi izan dute, baina buru handiak ere, eta buru handien filosofia gurekin bat egiten dute. Ze haiek euskaraz egiten dute eta ez dute umeri jotzen. Orduan, oso pozik egin bai. Aiaraldeko euskararen agenda. Hori, beharrezkoa ikusten euskarari potentzia eta nabarmentzea, ze egiten zen Aiaraldean eta pizkat lotura hori lortzeko. Eta egiten duguna zer da, urritik aurrera, kartel, ateratzen ditugu perean eta gure lurralde osoan banatzen dugu, eta gero bai meditzinen bidez edo WhatsAppen bidez edo Telegramen bidez bidaltzen ditugu kartel horiek, PDF-an edo GP, argazki bezala, eta baita bakarriko hitzorduak gogoratzen ditugu. Hori nola lortzen dugu, kontseilukideek haien hitzorduak edo haien ekintzak edo horien berri ematen digute, euskara teknikariek ere udaletxetatik eta antolatzen dituzten ekintzak eta azaltzen dizkigute, eta Aiaraldeko komunikazio lehioa hor daukagu, eta haiek ere horren hasi dira euskararen agenda egiten. Orduan, denok batera egiten dugu, bai. Euskararen eguna, gure elefantea, bai, euskararen eguna elkarrekin aldarrikatza izan zen, erabaki genuen kontseilu horietako batean, bagoa zerbait elkarrekin aldarrikatzera, eta euskararen eguna gertu, segun hau oporren aurretik zen, eta ausartu egin ginen, eta joan zen gero eta handiago egiten, eta eguna suertatu zen benetan, kriston jende pila algarduen, ez da egiten, normalean eskualde mailakoa elkartza egun horretan izan zen Amurrion elkartuko ginen, eta Amurrion elkartu ginen, baina etorri jente, aipatu dugun udalerri horietatik, orduan hori egin gabe zegoen, lehen aldia zen horrelako zerbait, eta beldurra handia hor herri bakoitza begiratzen du, berera eskualde askotan bezala. Alortu genuen jendea, 2500 pertsona inguru hurbiltzea, pasada bat izan zen, jendea, gaina, 3 sarrera Amurrion antolatu genuen, zutabe modukoa, jendea zen noinez, eta gero plazan elkartzen ginen denok, eta ikusgarria izan zen. Hori azkenengo gauza antolatu genuna, eta izan zen kriston, energia jasotzea momentuan ikustea fruituak, ereindakoa, baboak ematen eta hasi zela. Eta gero jendearen konpromisoa, asko, adintarte ere, umeak dantza bat antolatu genuen, koreografia bat, eta horren bueltan, dantza, kanta, koreografia horren bueltan, jendean mobilizatu zen ere. Hori da. Eguna oso polita izan zen, baina aurreko lana ere garrantzi handia izan zuen. Aurreko hilabetetan landu genituen konpromisoak. Gure leloa izan zen, Aiaraldea euskaldun, konpromisoak eta maitasuna.
jende askok esaten zigun, konpromisoak, ze hitz potenteak, nik horri ez diote utziko, eta konpromisoak, baina maitasunarekin. Ez dugu inor behartuko, nahi duzun konpromiso maila hartu dezakezu. Eta jaso ditugun konpromisoak izan dira, ni euskaraz, euskal musika entzungo dut, nik hemendik aurrera txakurrari euskaraz egingo diot, marekin euskaraz egiten saiatuko naiz, eta beste batzuk askoz konpromiso potoloagoak jartu dituzte. Adibidez, Urkidetzak eta, esan du hemendik aurrera bere dokumentu guztiak lebietan jarriko dituela eta orain arte zuen egiten, orduan bakoitza bere konpromisoak hartu ditu eta horrekin aurrera egingo du. Orduan, aurreko lana ikastetxeek ere garrantzi handia izan zuten, oso unitate didaktiko polita erabili egin zen, eta ikastetxe guztiek unitate didaktiko bera erabili dute, eta bakizu haiek nola egiten duten, hau ez dut erabiliko, beste hau bai, hau moldatuko dut, baina denok aurrera egin dugu eta denok batera. Eta orduan, sentsazio hori nabarmendu egin dugu, eta nabaritu egin da ez gaude, hemen bakarrik ez gaude isolatuak eta denok bat egin dugu. Eta hori dela eta ere beste kide berri bat etorri zitzaigun. Orduan, aurreko lana potentea izan zen eta orain gure erronka da konpromiso horiei jarraipena egitea. Bai. Eta gero, gogo eta jardunaldiak izan zirela, egingo dugu aurrera ja, bai. Urriaren 14an hor egin zen, kontseilua, bai, eta hau zera, bai, hau zera azkenak. Eta urrengo data otsailaren 3an daukagu urrengo kontseilua. Igual datuko dugu. Igual beste egun bat. Baita ere Urrezko Makila eta Mikel, hemen ere ikerketa edo lan egiten ari dena eta guri kuriosoa eta, pozgarriare ibitu zaigu. Eta beste aldetik, Laudion ematen duten Urrezko Makila aurten kontseiluari eman izan zaiola eta baita ere polita eta onkigarria. Eta horrengo data otsailaren 3an. Horretan gabiltza, nik uste dute, zerbait ez komentatu dugula eta hortze. Eskerrik asko bioi. Amaitu egingo dugu, baina galdera, ekarpen, zalantza. Aritu zari azaltzen, kontseilua sortzeko hasieratan ez, baginen 4-5 eta zerbait berri egin nahi genuen, ez da hortik, eta baginen 4-5 zeintzuk zineten. Ez pertsonak, ez izena. Non kokatzen dugu lehen azitxo hori, ez? Lehen azitxoa, Euskaltegian, Euskal Elkartean, Errubi taldean adibidez, Euskalgintzaren bueltan, beste forotan, eskualdean parte hartu izan duen jendea. Baina elkartu ginean, bai, zerbait berri hori egitearen beharra, edo bintzaten ez ginela bilduko gauza bera errepikatzeko, argi geneukan sortu zela, azkenik elkartu dira hor gauza batzuk eta posibilitatu egin dute egoera hori, ez? Eta hasia izan zen, baina gero egia da, topatu dugun erantzunari esker jarraitu izan duela aurrera. Eta bestigarren galderatxoa da, bai, hor oinartien egon zareten Euskara Elkarteek inoiz auki duzue pertsona bat liberatzerako baliabiderik, eraukerarik? Hor zuek, topagunaren bitartez, Manuel. Ja, esan dut, zeuek. Euskal Elkartena, adibidez gaina, eskualdeko Euskal Elkartena errealitatea ere, txikia da, tokikoa. Esan dute, Laudioko basalarrinia, Laudion kokatzen da, 24 elkartea Aiaran, Belaiki Baranbion, eta gero Orozkoko ordu egoaz ere zegoela. Beste barik, ze politea indarra batuta posible dikela. Bai, baina honek hainditzen zuen. Guk ere eskema hori Euskal Elkartena, ez dakit zergatik, nik Euskal Elkartea eta batean baino gehiagotan egon naiz, baina hor badago sentsazio batzutan ere, erretako bideak ez errepikatzeko gogoa. Eta Euskal Elkarteen dinamikak beharrezkoa da, baina ez da nahikoa. Eta orduan Euskal Elkarte batek momentu honetan daukan dinamika eta daukan
funtzionatzeko era horrekin ez da nahikoa. Eta honekin saiatu izan gara, trascenditzea hori eta jotzea beste sektore batzutara. Argi dago. De hecho, Euskara Elkarte, hitz horiek ez dira, ez dira erabiltzen ez du kontseilua, hori Aiaraldeko Euskalgintza kontseilua, ez dakit, hor sektore nola implikatu jendea orain arte bere burua ikusi ez duena Euskaren aldeko dinamika batean, eta guk hori bidean esaten genuen, konpromiso txikia handia bakoitzak berea erabaki dezan, eroso sentitu dadin, eta gero desberdinak, anitzak, eta aniztasun horri garrantzi eman genion. Orduan, batean agertzea, ez dakit zein elkartekoa hortik, igual egingo zuen konpromisoa oso txikia zen, guretzat hori garrantzitsua. Eta horrekin, egia da, horrek ematen duena kolorea eta aniztasuna. Gero konpromisoan sakontasuna, horre ez da bai da dago, ez. Baina baita ere, adibidez, urbildu zitzaigun elkarte bat, eta zen genion ez. Genekielako bere realitatea, futbol elkarte, futbol taldekoa. Ez, eta 1000 eta piko edo 2000 daude horren guruan, bazkideak, ez dakiz, horri izan genuen itxaron, ez. Itxaron eta asmoa dugu, esango diogu baietz, eta konpromiso batzuk, horren truke, ez, betetxaren truke, edo, ikusiko dugu nola ematen duzun pausu hori, ez. Zorionak, benetan zuen burua garrasmatzen da, etzeleko ariketa edarrik. Etengabeko hori, hor dago eta urte bete. Joseba, galdera bi. Bazkide kide eta osotara 43 erakunde dira, elkarte dira. Horietan, hizkuntza praktika nolakoa izaten da? Euskaraz funtzionatzen duten erakundeak, hori da. Osea, badago denetik, ez? Aniztasuna hizkuntza praktikei dagokionez. Gero hori, nola kudeatzen duzu Aiaraldeko Euskalgintza Kontseiluan? Bidaltzen dituzten ordezkariak euskaldunak dira, edo hori ziren bi galderak? Bai, Euskalgintza Kontseiluaren funtzionamendua, eguneko unean euskaraz egiten da, batzarrak eta komunikazio informazio guztia. Eta azkenengo, egia da, azkenengo Euskal sortu zena, nik uste topagunean hori mahai gainean jarri dela, espaldian dela, erdal ere mutara, nola llegatu eta zen nolako harrema. Eta gure eskualdean badago, euskara ez dakien, zuenean ere. Bale, guk orduan euskaraz. Baina egia da erakunde funtzionamendu asko gazteleraz egiten dutela. Orduan, guk ikusi genuen, lortu genuela jartzea, berain agendan, jokei taldea, elaudioko jokei taldea. Euskararena, ez hitzaien pagatzen burutik, bai, norbanakoi, bai, baina elkarte bezala ez, eta apaten agertzea gu, begira, Euskalgintza Kontseilu, Euskalgintza Kontseilu Euskaren normalkuntza eta bestea, eta zue parte hartzak, horrek suposatzen zuen, zuzendaritzara eramatea, segurazki batzarra bai, oye, ¿qué hacemos? Nos metemos en el consejo, pues gazteleraz hartuko zuten erabakia, baina Euskararen aldeko guk uste dugu urratz bat hartu zuten. Gazteleraz hartu zuten erabakia bai. Segurazki bai, elkarte askotan. Bueno, pues guk horrekin jokatu behar dugu. Gure eskualdea, Aiaraldea eta Euskal beste leku askotan gurea hori da. Kontzientzi, Manek Sagirrek esaten zuen jardunaldietan, ezagutza eta erabilera, nik uste kontzertu berri bat asmatu behar dugula. Hemen, ezagutza zati erabilera. Araban esaten da, ezagutza bai. Iera gaur egun kalean, elkarte da hoien erreflejoa, esaten genuen, kirol elkartetan, benetan egiten baldin bada eskualetan, zenbat gazte parte hartzen duten eta euskara ze gutxi erabiltzen den, hori bada, orduan, bai, horrela da errealitatea. Eskerrik asko. Bai, Itxai. Zorionak, hori hasteko. Eta galdera bat, esaten duzu Euskalgintzak eskualde naturala egituratzea, edo behintzat egitura bat, udalek lortu ez dutena, aldundiek lortu ez dutena, bai? Eta ez duzu pentsatzen lorpen hori baliatzea udalek erakarrita kontseilura, edo ez, edo kontseilua izango ez den beste egitura batera, baina kontseiluak nolabait lidergoa hartuta eskualdea egituratzen jarraitzea baita arlo udal mailan edo, esan nahi dut. Erabakia hartu da zentzu baten
udalek ez parte ez izateko kontseiluan, udal teknikariak bai, baina teknikariak ze puntutan ordezkatzen dute, ze potere duten horretan, ze almen udala implikatzeko. Galdera litzake, udalek izango lukete edo lekua kontseiluan edo horretaz berbeina? Teknikarik parte hartzen dute, baina alkatekin harreman zuzena dugu. Banan hartu deitu alkateari eta hau sinatu horretik, beraien bulegotatik pasa, banatu talde eragilean eta fulanitos dakin horren gana, bestearen gana, eta hori egin dugu. Bulego lana egin dugu. Baina, egia da, zuk esaten duzun hildotik. Nik uste dut eskualdean historia egiten ari garela bakarrik zentzu horretan, egituratzen ari dan, udalek. Sinatzeko akordio bat, zaborra biltzeko eskualdean urteak eman dezakete. Eta segurazki, handik urte betera, bertan bera utzi, ez direlako ados jartzen, Amurrio eta Urdunia. Ikustea sinatzen zen egunean Urdunean egin genuen, ez? Bai, instituzioekin akordioa. Udal guztia joan ziren, eta alkate bakarra, bederatzi, bat ezin izan zuen, eta ordezkaria bidali zuen. Eta zen gurekin, Euskalgintza Kontseilua egin genuen Urduniako alondegian. Esan dut, zela, guk zalantza genuen, agertuko ziren. Esaten, arratsaldez, ostiral arratsalde batean. Urduñako jaietan. Urduñako jaietan, eta Amurrio, eta alkateak hurbildu behar ziren. Hurbildu ziren, sinatu zuten, argazkian agertu ziren denak, gero talde argazki egin genuen, eta guk hor, esaten duzun hildotik, bai, neurtzen ari gara, eta egia da, Euskararen prestigio esaten dugunean, hau bat ibidez. Eskualdean, balburuetako bat hori dela, Euskararen prestigioa eskualdean, oso, Euskara horre ez dauka, Euskaraz egiten diren gauzak ez dute, honen bitartez lortzen ari gara. Egituratzea eskualdea, gu badakigu, maila politikoan nolabaiteko begiratzen digutela inbidiaz. Bai, eta hori, neurtzen eta ikusiko dugu, ez? Baina bide bat badago horre, argi dago, bai. Udalekin, gertatzena, udalen presentzia edo maila politikoaren presentzia handiagotzen denean, badakigu horrek ere daños kolaterales. Eta, momentu zeroso gaude honekin, eta gaina urte bete pasadela, eta ikusi behar dugu, baina eskualdea egituratzeko, bai, balio duela. Kitxo, eskerrik asko islari eta hurbildu zareten guztioi. Gaurkoak hemen utziko ditugu, lehen ere esandakoa da bihar espasatuzte mesedez etxerako lanak egin, balorazioak bete eta sarreran utzi, eta segi palankak, zubiak eta kooperatibak sortzen, bihar arte.